Eta ongi etorri antzerki honetara, orain honetan bullyingari buruz hitz egingo dugu. Espero dugu gustatzea eta asko ikasta, besterik gabe hastera goaz. Baziren behin 3 lagun batera asko egoten ziren, eta bakarrik egoten zen. Neskak ikasterara joan ziren. Bueno, ikastelarena. Ua, joder, asko gustatu zitzaidan pelikula, baina... Bai. Ez que peldura izan zen, eh? Ja. Ez que, ba. Kendu hemendik, hau nire lekua da! Banua! Kaixo guztioi! Kaixo! Atara musika tresnak, venga. Baina, zu dituzu. Egia da. Bueno, baldin du. Gorputzaren gazteinak egingo ditugu. Hasi. Bere, gelditu. Hobeto egin alduzue, orain matematika klasea duzue. Bueno, no jarri nahi, zain lakatzak horretu dugu. Neskak matematikako klasera joan ziren. Kaixo! Kaixo. Bihar azterketa izango duzue. Zer? Yupi! Horretarako praktikatu egingo dugu. Laia! Bosbider 3? 15. Amane, oraizu. Bosbider 4? 30. Baina, zer testu egiten duzu barrean? Ez dut da. Norbaitek izango di amane izan Ni! Araiz? Hogei beran. Banekien. Oso ondo. Amane, praktikatu gehiago. Bueno, orain jo lasterko duzue. Bihar arte! Agur! Neskak jolasterrera joan ziren. Eta hamaiketako goxo-goxoa jan ziren. Bueno, egia esan nik ere jan ziren, baina... Goxo-goxoa. Ostras, ya, para. Ata. Zer gertatzen da? Ez dakit, musikan ere oso arraro dira. Bai, matematika bilezean ere, bai. Mozorrotuko gara? Bai, bega, guazen. Ekarri duzu mozorroa? Bale. Vale. Buah, ez que... Ez dakit zer hagen, gero. Bizkoan nahi duzue. Bai, gara komunera noa! Joder. Bueno, zerbaitek egiten dugu peti kasu. Ja, hori da. Bueno, uste dut berari bakarrik izan diogula, bet. Ja, hori da. Bueno, bera gara goaz. Bai, venga. Kaixo! Venga, guazen. Bai. Gero, zetera egiteko duzu edo... Zer bat izizara, eta behin? Ni orain. Ere eta Laia. Bueno, eta... Izi, jarri dut. Baina, bueno. Bai, nik arratsaldean niretzako laterako dut. Bai, seguro, lako bai, ez da? Baina, zer egiten ari zarete berarekin? Nik ja nik Ez ere. Zer, ez zira berarekin egonala? Ba ez, zergatik ez? Nik esaten dudalako. Bale. Zabaitek egiten dugu kasu. Ja, maneri kasu egiten diogu, ez dakit. Neskak! Joz, neskak! Joder, tentera gara. Neskak gorputz heziketako klasera joan ziren. Venga, neska, bai. Bai. Laia. Hori, lortzeko. Ez dizuen kendu, lasai. Zati pasatzen... A ver... Azteko taldeak egingo ditugu. Vale, hola ondo zaude. Dakizu edo no jolasten zelai errea? Bai. Ba, venga, hasi. Zelaigas. Ah, bai, egia da. Bueno, erdiro bote. Denak bere jo!
Examen hartu du. Oraingo gazte hauek, bai. Bueno, ez da gaso, zer izotza Guzti examena. banka. Bueno, agur. Venga, hobeto zure? Venga. Neskak bazkaltzera joan ziren, eta bazkali goxo izan zen. Bueno, laiz amanik izan ezik, amanik brokolia izan zuen. Pulsen bau izan dute. Kaixo! Newtonarekin aurreten gabe. Ludenarekin. Venga, aurrengoa. Ludenarekin, hau da nire Pizza. Bai, Eta zuzen? Eta zer da? Glutenik gabe. Zelako izoa. Zelako morra. Hau gauza da. Oraizer, zu protagonista zela da. Zuekin eserian naiz. Barkatu arai. Baina ez egin nire gehiago jasarpena, bale? Bai, Baina gubiak txartu egin dugu, bai, egia zen azken aldian, enaiz oso ibili. Imagina ezazu une batez, zu zaila jasarria izaten ari dena. Nola sentituko zinateke? Triste, beldurtuta bakarrik. Bullyinga gorputzetik haratago zauritzen du. Sufritzen duenaren arima sartzen da. Hitz mingarriek, keinu krudelek, begirada izekariek, ekintzari guztiek botere suntzitzailea dute. Norbait txiki sentiaraz dezakete, ez deus ezer ez balu bezala. Eta hori ez dago ondo. Ekintza bakoitza, hitz bakoitza balio du. Eta ekintza on txiki batek norbaiten bizitzaren desberdintasuna markatu dezake. Beraz, izan gaitezen ausartak, izan gaitezen errukoiak, eta eraiki dezagun mundu bat errespetua eta adeitasuna nagusi izango dituena. Denok merezi dugulako maitasunez eta duintasunez tratatzea. Gaur den hori niretzera gomilatzen zaituzte. Baina ze kaletan da? Gatza eta galean. Askar! Niko gazo gainera. Zuetan ajan. Bazito! Hombre! Pizza ezko dugu. Neskak, irikitan zeuden laiaren etxera joan. Eta horregaitik oso harin pasatu zitzaien. Eta laiaren etxera joan ziren pijama festa. Zer bukatu duzuen eskak? Bueno, ama, lagunek egin duzuna, ez daiteke. Bai, baina gauza bat esan behar dizu. Ama, berandutuko naizela. Baina gaitu zure ez daik pizkatxo bat Ongi da. Kaixo! Kaixo! Kartetara jolastuko gara, garrek ekan ditut. Bale. Laia galdera badauka, zer nahi duzu afaltzeko? Bai, patatak eta pizza. Bai, no zara zu. Kaixo, Laiaren naizan nagusia naiz. Hemen giriko zara? 10 arte. Bale.
Eskutaketutara jolastuko gara? Ja, marrak dira, joan behar nahi, bale? Agurtuta dago, Laia. Venga, nork ikusten da? Bale. Bale. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost. Neskak, zuen bila noa! Baina no zaudete! Ez dizut aurkitzen! Bueno, ez dut horrengo nahi. Horrela gara errepatu horrengo nahi. Neskak, no zaudete? Bueno, afari hemen izan dizuen. Barkatu, Arai. Aize, ongi pasatu dudan. Ai, ama, lo daudela. Baina aman ez izan da hori. Aman ez. Zabeko maian dira, oso gorreran da, beko lotara. Baina, ez nekien kotxa gustatzen zaizkizula. Baina jolastea da. Bakara, Oroitzen zara txikita, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunen dena ikasten, zuretan poltsiko antolestea.